Kaixo, azalduko dugu institutuko emailearekin nola bidali mezuak gure helbidetik koldomichelena.net domeinuarekin edo koldomichelena.eus domeinuarekin. Bueno, lehenengo sartuko gara eta sartzeko beti erabili behar dugu .net. .net. Sartuko gara. Eta ni idazten hasten naiz. Bidaliko luke, printzipioz, koldomichelena.net bezala. Baina nik nahi dut, bidali, nire mezu guztiak, edo aukeratu dezaket, koldomichelena.net edo koldomichelena.eusekin. Joango naiz ezarpenetara, eta hemen ikusi ezarpen guztiak, eta agertzen zait kontuak eta importazioak. Mango diotoni. Bidali mezuak onela. Gehituko dut. Beste bat. Hemen jarriko dut. Hemen agertzen zaizkit. Bi modu hauetara bidali nezazkela mezuak. Niri bidaltzen badizkidate mezuak ona .netera edo .eusera sarrera ontzi bertara iritsiko zaizkit. Zaku berdinera etortzen dira. Baina zein daukat lehen etxia? .net. Ni idazten hasten naiz, printzipioz .netekin bidaltzen dut. Jarri nezake, ezarri lehen etxi gisa, koldomichelena.eus. Hemendik aurrera, nik ezer egin gabe, bidaliko nuke .eusekin. Noa idaztera. Hemen ikusten duzue agertzen zaidala lehen etxi bezala .eus. Nahi badut bidali .netekin egingo nuke hau. Baina lehen etxi dut .eusekin bidaliko ditudala nire mezuak. Eta lehen esan dudan bezala, batera edo bestera bidali, ona iritsiko zaizkit mezu guztiak. Besterik gabe, nahi baduzue aukera hori daukazue.